bikientzat eginen dugu ariketa. Hankak aldaken zabaleran, oin puntak aurrera, punten gainean jartzen gara eta jaisten gara. Saiatu pisua behatz potoloan gelditzea. Irekitzen bazaigu, ahal duguna baino gehiago egiten ari garela erran nahi du. Saiatu, behatz potoloan gelditzen, mantendu eta bajatu. Berriz ere sabelalde aktibatiko dugu arnasketarekin. Botatzerakoan erresistentzia jarriz. Zoru pelbiko aktibatu eta erresistentzia gutxi bada, pesak edo gomak hartu, edo etxean dugun zerbait, kontrapisu moduan. Bi eskuetan pisu berdina hartuz. Gomarekin, goma bi oinekin pisatzen dugu, hankak aldaken zabaleran eta hortik bizkarra zuzen kokatu eta oin puntetan jarri. Gomak bera tiratuko gaitu eta guk jarrera mantendu behar dugu. Gora, mantendu eta behera.